Euskararen ofizialtasuna onartuko duen lege berri bat aldarrikatzeko Euskal Herrian euskarazek hainbat mobilizazio egingo du Nafarroan. Euskarak Nafarroako Unibertsitatean pairatzen duen egoera biziki larria da. Pasaden asteko mobilizazioen harira, Nupeko ikasleekin bildu gara. 11 telebistak estreinekoa egin du aste hontan Geltokia saioarekin. Astez aste, Aritz Gamboaren eskutik Iruñeko bihotzetik emitituko den saioa. Onkixin Gaztelu plazara. Euskararen ofizialtasuna onartuko duen lege berri bat aldarrikatzeko Euskal Herrian euskaraz lanean ari da Nafarroan. Mobilizazio nagusia maiatzaren 13an izanen da Iruñean. Gogora dezagun, orainean dagoen legea, zonifikazioaren legea, euskararen eskubideak urratu eta zapaldu egiten dituela. Iruñeko mobilizazioaz gain, bertze 3 ere deitu dituzte. Zonifikazioan dagoen zonalde bakoitzeko, bana. Bizi osorako zigorrik ez lelopean, Rubenach Roiz presoaren askapena esigituko dute larunbatean Arrotxapea auzoan. Iruñeko presoari 7/2014 legearegatik hain zuzen ere. Lege honek ez du kontutan hartzen presonek Frantziar estatuan iragan dituen 16 urteko espetxealdiak. Eta hortaz, ez luke askatasuna lortuko 2048 urtera arte. Zazpi barra 2014 legearekin aplikatzen zaion salbuespen araubidea salatzen dugu. Lege honen aplikazioak askatasunik gabeko pertsonen giza eskubideak urratzen dituela uste dugu. Jonek, ia 16 urteko zigorra bete zuen Frantziako espetxeetan. Europar Batasunak arau bat eman zuen, eta arau horren bidez, lortu nahi zen Europako zigor arloko epai guztien eragina baliokidea izatea. Horrek, esan nahi du, ebeko espetxeetan betetako zigorrak zenbatu egin behar direla. Jon Rubenachen eta beste 51 presoen kasuan hori ez da gertatu. 55 urteko espetxealdi efektiboa estalitako biziarteko kondena baten baliokidea da. Hori ezin dugu onartu. Jonek espetxerako bidea egiteko duen eskubidearen urraketa salbuespenezko espetxe politika baten ondorioa da. Hau guztiagatik, gure ekimenarekin bat egiteko eta apirilaren batean bizi osorako zigorrik ez, etxera leloarekin burutuko dugun manifestazioarekin bat egiteko gonbidapena luzatzen dizuegu. Astelehenean antzerkiaren eguna ospatu zen eta gu Maialen Marinekin egin genuen hitzordua. Maialen Gaiarre Antzokiko komunikazio arduraduna da. Antzerki egunaren bueltan antzokiko programazioa azaldu zigun, eta baita antzokiko txutxumutxuak ere. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da, eta Gaiarre Antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma Antzezlana plazaratu zuten, Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea. Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza, eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena.
Igandean, todas las canciones de amor antzezlana izan zen. Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da. Bai antzerkian, bai telebistan. Baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat hezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta umorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, Elgaiarra improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den estenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre antzokiak 1851 urtetik. Eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da. Umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baina bai, noski aldatu egiten da, aldatu dijoa eta oso anitza da. Sami Ayub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Iruñeko larunbatetako giroari gehitzeko bertze ospakizun bat batu zitzaion pasaren larunbatean Iruñean. Erraldoi eta kilikien konpartxak karrika kolorez busti zituzten San Ferminetan eta San Saturninon bezalaxe. Hiri gorputza ondare inmaterial izendatu dute. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian izan ziren eta Udaletxe plazan. Milaka iruindar eta bisitari festaren konpartxarekin gozatu ahal izan zuten. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartxak karrikak musikaz eta kolorez busti zituen ezker eskuin larun batean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar festa koloretsuak hartu zuen Iruñeko hiria. Hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Urtarriaren 28ean Nafarroako gobernuak interes kulturaleko ondasun inmaterial izendatu zuen segizio horren ospakizun eta ikusgarritasun publikoko ekitaldi batean. Un paso más en la preservación de un patrimonio que seguirá perviviendo con el paso de los años si las instituciones y la sociedad seguimos aunando esfuerzos para su conservación y vitalidad y para que siga siendo una herencia que dejamos a las siguientes generaciones, que parte de un sentimiento y de una manera de vivir en común lo que nos une. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Eguraldia lagun, erraldoi, kiliki, musikari eta duguna dantza taldeko dantzariak, iruindarrak karrikara aterarazi zituzten eta milaka izan ziren, egun berezi honekin gozatu zuten iruindar zein bisitariak. Una Irigarai soziologia ikasle ohiarekin eta Irati Ruiz de Alzua erizaintza ikaslearekin egin dugu elkarrizketa. Biek euskararen alde egiten duten nupen, eta euskarak Nafarroako Unibertsitatean duen presentzia eskasari buruz mintzatu zaizkigu. Unibertsitateko ikasle taldeak mobilizazioak burutu zituen pasaden astean. Iruñeko aldarria ozena izan zen. Nupen pairatzen dugun euskararen egoera biziki larria delako. Bueno, ni Irati Ruiz danaz,
Nunpeko euskara taldeko partaide eta erizaintzako fakultatean ikasten dut eta laugarren mailan nabil. Eta ni Unai Irigarai naiz, soziologiako ikasketak egin dituen hemen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta orain Gazte Euskaltzaleon sarean banabil partaide moduan. Bai, martxoaren 23an, bai Hego Euskal Herriko hiriburuetan lau mobilizazio egin genituen, Gazte Euskaltzaleon sareak kampus desberdinetako euskara taldeek eta ikaseria martxanek deitua, pixka bat ikusten genuelako beharra hezkuntza euskaraz izatearen aldarria berriro kalera ateratzeko eta aurrera pausoak eman behar direlako hezkuntza euskalduntzeko. Bertan aldarrikatzen genuzen puntu batzuk adibidez, unibertsitateko giro ezberdinak euskalduntzie izango zen, adibidez kafetegian euskerazko arreta aukiteko aukera, liburutegian euskerazko arreta aukiteko aukera, beste puntu bat euskerazko kalitatezko irakasleak aukiti, hau da, asignatura batzuk badauz euskeraz emoten dienak, baina bertako materiala eta irakasleak ez diegai euskera hon baten emoteko. Bai, eta pixka bat orokorrean euskaraz ikasteko dugun eskubide hori bermatzea, ez? Bai unibertsitateetan eta bai bertzelako eremuetan, lanbide heziketan eta institutuetan, ez? Hemen justo unibertsitateko kasuan ikusten genuen, edo ikusten dugu, ez? Zailtasunak daudela karrerak euskaraz ikasteko, oso kreditu gutxi daude euskaraz gaur egun eta magisteritza da euskaraz ikasi daitekeen karrera bakarra. Bai, adibidez nire kasuan, erizaintzan, lehenengo kuatria bakarrik ikasi aldugu euskeraz, ni sartu nintzen nien 3 asignatura bakarrik eusen eta oin 5 dauz, aurrera pausu txiki bat eman dugu, baina lehenengo kuatretik aurrera, gero ja ezin izen dugu asignatura bat bezein euskeraz, praktika danak erderaz, eta orduen paziente askok euskeraz dakizie, baina ni naiz eta nire aman hizkuntza euskera izen, enaz gai kalitatezko arreta bat euskeraz emoteko. Nik ez dakita medikuntza eta erizaintzako hitz teknikoak euskeraz. Ez zelako erakutsi. Orduen, kalitatezko osasun arreta bat emateko beharrezkoa da gure heziketa bai euskalduna izatea. Bai, eta ikusten dugu ere, nupen adibidez, urtetik urtera euskaldunon ikaseko kopuruak aurrera egiten duela, ez? Orain dela 10 urtetik ona kriston garapena eman da, gaur egun 130 euskalduna gara, euskaraz ikasi eta hitz egiteko gai gara, eta 158, hau da, ikasleen erdia, gutxi gora bera, euskaldun hartzaileak. Hortaz ikusten dugu nola, euskaldunon kopuruak aurrera egin duen arren, eskaintza aldetik, ikasketa eskaintzen aldetik ez den horrelako garapenik eman, eta iratik erranduen bezala, ez? Badaude karrera batzuetan oso aurrera pauso gutxi eman direla, eta badaude karrera batzuetan gainera atzera pausoak eman direla, ez? Euskara taldean ibili garenean ikusi dugu nola kexak iritsi diren karreraren batean edo kredituak murriztu dituztelako. Eta hori gertatzen da, badugulako Euskara plan bat, 2021 arte izan genuen eta Euskara taldean ibili ginenean horren inguruko balorazio bat ikusi genuen eta ikusi genuen nola. Alde batetik helburuak ez ziren bete eta bertalde batetik plan horrek ez duela gaitasuna benetako aldaketa batzuk emateko. 2021-2024 bitarterako plan berri bat martxan jarri da eta arazo berdinak ikusten ditugu. Inork ez du bere burua behartuko plan hori betetzera, azkenean ere hemen unibertsitatean helburu ekonomikoak daudelako edo ekonomiaren aldagaiak asko inportatu duelako eta ikusten dugu nola lehentasuna ematen diote gaztelaniaren edo ingeleraren garapenari euskarari baino, eta plan horretan nahiko adierazgarria da nola
osasun zientzietako fakultatean, non ikasleen 50% baino gehiago euskalduna den, euskaraz ikasteko prest dagoen, nola oso aurrerapauso txikiak emanen diren erizaintzan, psikologian, ikusten dugu hemendik eta 2024ra medikuntzan 0 kreditu izanen ditugula euskaraz, eta eskatzen duguna da pixka bat, benetako aldaketak emateko egitura baten behar dugula, ez? Euskarazko errektoratutza orde bat gutxienez, bertelako gaiek daukaten bezala, ez? Internazionaleko jendeak bizerrektoratutza bat dauka, ikasketa guzti horiek planifikatzeko eta arautzeko, eta ikusten dugu nola euskarak ez duen, eta euskaldunak hemen gara herena baino gehiago, kasi. Orduan, beharrezkoa da hori nolabait arautzea eta benetako plan eta aurrerapauso batzuk garatzea. Adibidez, psikologian eta medikuntzan aurten izango da psikologian lehenengo promozioa eta medikuntza bai 4 urte hasi izan lehenengo aldiz karrera moduen. Eta ez batean ez bestien ez da asignatura bat euskeraz egiteko aukera. Horregatik eskatzen dugu euskal errektore ordetza bat, botere minimo bat aukiteko euskararen bultzaderarako. Nafarroako Unibertsitate Publikoak 34-35 urte inguru ditu lehenengo karrerak eta lehenengo promozioak hasi zirenetik, eta jada Nafarroan Zaragozako Unibertsitateko fakultate batzuk zeuden eta hor ikasten zen, eta horietako bat magisteritza euskaraz zen. Hortaz, 34 urte hauetan ikusten dugu nola ez den osotasunean gradu bakar bat ere euskaraz paratu, zeren badagoena magisteritzarena aurretik jada zegoen. Orduan beti erraten duguna, euskarak unibertsitatean aurrera egin baldin badu, izan da egon delako euskara taldea urte guzti hauetan aldarriz kanpusa betetzen, ikasleria mugitzen eta aurrerapauso txiki batzuk iratik lehen aipatu dituenak lortu dituelako, ez? Erizaintzan 2 asignatura gehiago, oso ez daukate esangura haunitz, baina beti balioan jarri behar ditugu ematen diren aurrerapauso horiek, eta ere aitortu behar da unibertsitatean badagoela irakasle euskaldun haunitz ere lan egiten dutela eta borroka egiten dutela haien hizkuntzan irakasteko. Eta nik uste dut bi aldagai horiek ezinbertzekoak izan direla urte hauetan eman diren aurrerapausoak kontuan izateko. Hori da guk eskatzen dugun beste gauza bat, euskerazko kalitatezko gradu bat izeteko osotasunien uste dugu izen bidala euskeraz. Naiz eta ikusten dugun aurrerapauso txikiak emonez lortuko dugula hori, oin dekogun, momentu honetan dekogun euskerako ikasgaiak ez tozkue balio. Irakasle hori batzutan ez dakizielako euskeraz, naiz eta euskerazko asignatura bat izen, edo materiala ez dagoelako euskeraz, edo lehenengo urtean emoten dugulako asignatura bat euskeraz eta hurrengo urteako jarraipena dalako gazteleraz. Azkenien guretzako bai da lan bikoitza, ze traduzidu inbidogu euskerazko material hori gaztelerara, baina adibidez erizaintza euskeraz ikasi dugunok jakin dugu egingo dugula, baina egon gara prestore egiteko gure hizkuntzan ikasteko. Orduen, apurka olako aurrerapausoak emoten badoguz, espero dugu egunen baten lortzie gradu guztia euskeraz izetien. Naiz eta bidie ez izen bape moduen. Bai, eta hor agerian gelditzen da euskarak unibertsitatean bizi duen egoera prekarioa, ez? Ez dagoelako plan zurrun bat, ez da egiturarik euskararen eskaintza modu argi eta ordenatu batean garatuko duena, ez? Orain dela urte batzuk hemengo hizkuntza plangintzako arduradunak modu ironiko batean aipatzen zuen euskara hazten zela nupen perretxikoaren formularekin. Non irakasle euskaldun bat agertzen baldin bazen, euskarazko kredituak ematen zizkioten. Naiz eta irakasle horrek euskarazko perfilik ez izan, ez? Orduan, gu formula horren oso kontra gaude. Azkenean, irakasle horrek alde egiten zuenean, kreditu horiek gaztelerara bihurtzen zirelako. Orduan, horren aurrean,
eta segurazki unibertsitateak dituen euskararen aldeko hitz polit guzti horien gainetik behar duguna da politika erreal bat euskararen gaia landuko duena eta euskarazko estrategia oso bat garatuko duena. Bai, adibidez, irakasleak bai, eurei ez dotzen emoten errestasunik euskeraz emoteko asignaturak. Hau da, eurak izen bidie, erderazko materiala ja hor dagoena euskerara itzultzen da bienak. Orduen, eurei bai, suposatzen dut zuie lan ekstra bat inok ordaintzen ez dotzena, eta azkenien nahi edo ez, irakasle bat horrek asko suposatzen dotza eta kantza egiten dotza eta igual esteko indarrik hori egiteko, ez? Naiz eta euskalduna izan eta euskeraz klaseak emoteko nahia auki, baina hori, azkenien denpora asko suposatzen dotza hori itie, inok ordainduko ez dotzan denpora bat. Eta gero bada beste kontu bat ere, agian haunitzetan ez dugula erraten, baina ez baldin badago hemen euskarazko eskaintzik zer gertatzen da, ikas euskaldun haunitzek erabakitzen dutela haien ikasketak bertelako unibertsitate batzuetan egita, batez ere EHUn, euskarazko eskaintza bermatuagoa dagoelako, naiz eta 100% ez egon, gutxienez badagoela aukera gehiago. Eta unibertsitate honetan, haunitzetan, ateratzen dira egunkarian, prentsan eta erraten, nupek lortzen duela kanpoko ikaslea haunitz ona etortzea eta hemen gelditzea ikasten eta gero lan egiten. Eta horren aurrean guk erraten dugula positiboa dela kanpoko jendea ona ikastera etortzea, baina arazo larri bat daukagula hemengo ikasleek haien ikasketak hemen garatu ezin baldin badituzte, kanpora joan behar dutelako euskaraz ikasi ahal izateko, inondik inora ere ezin dugula horren gorazarre egin. Nafarroako Unibertsitate Publikoan euskerak ez du lekurik, soilik gradu bat ikas liteke euskeraz, magisteritza. Gainontzeko graduetan euskerak apenas du presentziarik. Errate baterako duela 4 urte ezarri ziren psikologia eta medikuntza graduak erdara hutsean dira. Nupera heldu gara ikasleen iritzia jakin asmoz. Nik ingenieritza biomedikoa. Zuzenbidea. Ingenieritza informatikoa. Aurrezkuntza. Ingenieritza telekomunikazioetan. Ni baita ere ikasten dugu berdina. Orain ikasten dut masterra ingenieritza industrialan, baina lehen egin nuen ingenieritza berriztagarria QPUn. Datuen zientzia. Erderaz, dena erderaz. Ez da aukerarik euskaraz ikasteko, beraz, gazteleraz. Ingelesez. Suposatzen da ingelesez, baina baditugu 4-5 gazteleraz. Ez, aurdenez, bakarrik lehenengo urtean biologia izan nuen, bakarrik. Erderaz egiten dut eta ingelesez ere, bai. Ez daude iaiarik euskaraz ikasgaiak eta orduan erderaz egiten ditut. Ni banago ja 4. kurtsoan eta lehenengo kurtsoan bai banituela euskaraz ikasgaiak, baina orain ja ez, bakarrik lehenengo kurtsoan. Bai, ni baita berdina. Bakarrik, gure karreran bakarrik daude euskaraz lehenengo mailan ikasgai batzuk. Euskaraz, bai, gradu bakarra euskaraz egiten duena ikasgai guztiak. Eta baduzu ikasgairen bat euskeraz? Bai, badaukagu, baina ni pertsonalki ez dut hartu. Gero, ordutegia txarragoa delako eta gainera, beste kurtsoetan agian ez daukazu euskera hartzeko aukerarik. Eta orduan, ikasgai bat edo arlo bat euskera hartzea, gero berriz gaztelera hartzeko txarragoa delako. Nire ustez, baina bueno. Nire bizitza, nik euskaraz, nire aitak euskaraz hitz egiten du, nire amak ez, baina institutoa euskaraz 2 urdanara joan nintzen, eta hori, gero kalean ez dugu hitz egiten, kulturarik ez dagolako, baina hori. Euskeraz, dena euskeraz, bai. Lehenengo Berriozarren, DBH arte, eta gero batxilergoa Iturraman. Bai, ni baita. A tope, Uste dut orain lehen baino gehiago dagoela
baina oraindik ez gehien bat ingenieritzan esan dudan bezala lehenengo kurtsoan bai baduzula eskaintza, baina bakarrik lehenengo kurtsoan da, gero bigarren kurtsoan ja gehienak gaztelaz dira eta hirugarrenean ja uste dut ez dagoela ia euskaraz. Eta orduan, pentsatzen duzu, zertarako egin behar dut euskaraz lehenengo mailan, gero hirugarrenean edo laugarrenean eskaintza ez badago. Así que, bueno, sorry. Oso gutxi dagoela uste dut. Gutxienez ingenieritzetan, igual magisteritzen eta horrela gehiago, baina ingenieritzetan oso gutxi. Eskasa, ez dago aukerarik euskaraz ikasteko, beraz, normala da gero ere hemengo jendeak, Nafarroko jendeak joatea hori, era ikastera, UPV-ra azken finean. Hobeto egin zezaketela. Gure kasuan zuzenbidean txarra dela uste dut. Beste arloetan agian magisteritzan hobeagoa, baina orokorrez agian 6 ikasgai ditugu edo horrela txarraila esango nuke. Uste dut beharrezkoa dela ikasgai gehiago euskaraz egitea, eta baita ere posgradu gehiagoetan. Gure titulazioan euskara gutxi dago, baina adibidez magisteritzan edo horrela pixkat gehiago. Nire ustez ikasgai gehiago euskaraz egin beharko liatekeela. Eta sustatu beharko zela unibertsitatean ere euskaraz ikasteko posibilitatea. Eta, borrokatu behar dugu hori lortzeko. Eta gurean saio berri batek ireki du astea. Geltokia Nafarroako jasangarritasun energetikoa, ekologikoa eta ekonomikoaz mintzo dena. Iruñeko geltoki zaharretik emitituko da eta Aritz Ganboa izanen da aurkezlea. Egundoko estreinekoa 11 telebistan, asteartetan, gaueko 10:00. Nondik gatozen begiratuz, nora joan nahi dugun jakiteko, ez? Horretarako gelditu egin beharra dago, hausnarketa espazio bat sortu beharra dago, eta hori da geltokia, ez? Geltokia da gelditu eta nora joan nahi dugun jakiteko eremua. Eta topaleku horretan gogoeta guzti horiek bildu nahi ditugu. Gizarte eredu bati begira, ze alternatibak daude? Eta horren inguruan gogoetak egitea. Ez gogoetak bakarrik, baizik eta gainera alternatibak erakutsiko ditugu, alegia gogoeta horietatik abiatuta, dauden praktika, egitasmo, proiektu guztiak ezagutuko ditugu, eta horren beharra dagolako hain zuzen ere egiten dugu programa hau. Eta aste honetako klip batean saioan, Iñaki Rifaterra ezagutuko dugu. Mexikotik Euskal Herrirako bueltan argi zuen galtze hartzegoen teknika bat jorratuko zuela. Egun, litografia landu eta erakusten du Lizarrako tailerrean. Bertzalde, Zamari eginen diogu bisita. Iruñako tatuatzaile honek duela 20 urte bere buruari egin zion lehendabiziko tatuajea. Tatuaje mundua nola aintzineratuta zabaldu den ikusi du azken urte hauetan. Litografia estanpatzeko, paper gainean estanpatzeko teknika bat da. Baditu 2 mende pasata teknika honek, eta gaur egun inprimategietan erabiltzen den metodologia handik dator. Baina guk erabiltzen dugun metodoa edo metodologia da litografia artistikoa. Gure lana egiten dugu artearekin lotuta. Hau da, egiten dugu edizio artistikoak. Dakan, ez dakit, oroitzapenik zaharrenetako bat, margotzea pilot gustatzen zitzaidala dela. Eta beti aukera nuen bakoitzean hartzen nuen beti artistikoko modalitateak eta horrelako gauzak. Eta batez ere hori, beti tatuaren munduarekin igual erlazio gehiago daukana, underground kultura horrekin zerikusia daukan, o tribu urbana edo horrelakoekin erlazio gehiago izan betelako. Begiratuak baditut
Hori guztia eta unitzez ere gehiago, Naieran. Ez galdu Nafarroako aktualitatea, 11 telebistan.